Euskaltzaindiaren kafetegia. Goizeko 10:00. Emaidazu garagardo erdi bat. Garagardo erdi bat? Ez aldakizu zurito bat eskatzen. Ondo ba, emaidazu zurito bat. Zurito bat kafetegi batean. Emaidazu orduan kafe bat. Flipatu madarikatua. Ei, McFly! Zertan ari zarela uste duzu? Shit. Zurekin hitz egiten ari naiz, friki alakoa. Ei, mutilak, zer modu? Ikusi alduzu Euskaltzaindiak onartu dituen hitz berriak. Egia esan, oporretan egon naiz nojan eta... Kaixo, norbait alda etxean. Hainbeste sarrera berri onartu dira. Friki, flipatu, zurito, fotodepilazio. Eta herriak jakin beharra daukaz zeintzu diren hitz berri horiek. Friki! Noski, Bif, noski. Ez. Zeri begirari zara tortellini. Italiar itxura dauka bai. Lasai, Bif. Prentsa ohar bat prestatuko dut eta sustatura igoko dut berria. Sustatu? Begiratu sustatuko irakurle bat. McFly, elkorreora bidali prentsa oharra eta deiara. Euskaltzaindiko lehendakaria zara. Euskaltzaindiak gehitu dituen sarrerak ikusi nahi badituzu, sartu euskaltzaindia.eusen. Eta bideo hau gustuko izan baduzu, eman like bat, arpidetu eta elkar banatu. Ondo izan eta agur!